Joan den urtean, inoiz baino mila milioi duen berri gehiago sortu ziren munduan, bi eguneko bat. Davosen, World Economic Forum topaketa astearekin batera ezagutarazi du datu hori Oxfamek. Bai, aberats handien zaku horretan sartzen dira mila milioi dolarretik gorako fortunak. Forbes aldizkariaren datuei erre jarraituz, 2043 pertsona izan dira iaz, 10-9 gizonezkoak. Gobernuz kanpoko erakundearen ustez, ekonomia globalaren antolakuntzak bidea ematen dio elite txiki bati aberastasun handiak pilatzeko. 100 milioi lagunek berriz ez dute modurik aurkitzen pobreziatik ateratzeko. Eta gainera susperraldia indartzeak areagotu egin du joera hori. 2017an sortutako aberastasunaren 182 bereganatzea lortu du 1% aberatsenak. 720 milioi euro dira. Munduko biztanleen erdi txiroenek berriz ez zuten bat ere hobetu beren errenta. Credit Suisse bankuaren datu base eguneratua erabili du Oxfamek. Munduko biztanleen erdiak bezainbesteko aberastasuna dute 42 pertsonak. 2016an 61 ziren. Krisi ekonomikoa eta guzti 1000 milioi duen fortunak urtero 1,3 handitu ziren, bataz beste. 2006 eta 2005 bitartean. Epe horretan langile arrunten ordainak 2% igo ziren.